Ba, dano batea, irutze ginen. Bai. Fuelien, pelotan, geho, basatxeta, harrapatzea, txerbenak eta hartzea, ibire jolazea. Geho, kalin beste jolaz batzuk, aldrezka, guardia zidit, ladronez. Lapurretan, nahizaten jo, alkar harrapatzen erdi zen iuela. Beste bat izan karabeka, batek itxuz gelditzen da, geho, arek beste bat harrapatzezun. Geho, aize, bizik eskuman da, iruaren harrapau. Gaje labarrena, gaje bosgarrena da, beste mordu jartzen da, soku izea, esku manda soki inden da, karabe, karabe diarka da. Beste itxorra morroka, jarri gola makulte, nekaina zartu itxen. Fini, dano, ipurrien, zazan der, ilerien, bosto jei, gazte, da atzeti zartu jezuna, da gen gaina itzen, da gara txorra morro, piko kailo da, bihitza zin da, azmagun der. Koadru egin da, eko txintxerrinien izetezan. Arrastuk egin, eta arri egin, txintxerrinien. Espiralin, gunt ezan espiralin, gau da arrak egin, da gau bat ebueldik ezunin, bere izen epintezun. Gaure, salta huber. Gau bezi ez zapoka. Iskutak eta no, oin nola zatezak, iskutatik gau bilatzen da, nahi bizitzen ginen. Baetan kontra jarritxe, kontau, berroi jo, iruro jo kontau, erten da, Danak bezkutau gezima, anzen bile, anzen bile, da geho ez horretze paetan sapo berztezun. Antxe iskiritan gora junde, gambara ertzien, maginat aldize onda, betiken ikuste haut. Da beste izetezen, galde honka azate ginen. Txikilita galde hona izetezen. Olako makile zor bi muto zorretzekin, eskuen potolo eta aurre jota zein urrutixo bota. Txirrin galian. Potei datu, alambri ginen bilet, aregin loila horoko zehagun, txirringali gin. Zeran, diablu gota bolatak gora botot hartuteta. Guk tortolesketan da. Tortolesekin edurki, erkumikio bizitzen eze, eta eze korde eta. Peloti bota eta bintzertin, zera, lau tortolese pinit, danak erabatea pinit, txuluek, aponak, akarnik eta akuluk egon zin. Postolin egin dut, aritzek. Bai? Aritzek egiten du postolin, kanigi bezala utxik postolin. Aha. Eta aritzule txik egin dut, zotza zartu, eta perra bota erremota bezala eta aldien horrezin. Beste adizete zen ba, porrotin esaten zikona. Bate lau intxor, beriek, eta beste bestena, beste lau hartu, da zula bota. Da, nola danak ezin zartzen ba. Pare zertatzen mazuen, botatzen gintzat. Non ez bazien, bestintzat. Etxiko handrezketan da ibiltze ginen. Tomate potean duzik gota zein horlaguek da. Lokatzien sartuan da, aurra suen behien da. Aurra jozten da, ari iraitzen da hartagen da. Arrezik bini platera dila eta harrikoskorrak bini hola bultan da. Etxe ginen zen, geure kasatan muñeka trapuzko batzuek. Eta amai agapatzen ginezkoen telapuzketa batzuek, haiegin soinoku gehiagin muñeka, haiegin. Sokabantzan da, egin dut, beraka-beraka eta. Bilal jarri sokiagin da, besti dantzanan, erdatzen, saltun, saltun, saltun. Dosa zapato mondan gilot egin dut sokarantzan. Bat bi, iru lau, bo sei, zazpi, sortzi, gero kanpo hartez esan. Akorrela patata, come comelo, señor, jitas y limones, arrupe, arrupe, sentarita mekade.